Kaixo danoi, bida, gaur esplikatuko dizuet pixkat, ze izen dan nere gaurko ibilaldia, bale? Esan hasieratik, uste non besta bueltatik ja espero non, baina, bueno, ez usteko bat o beste izanet, eta moztu barra izan, bale? Hemen, ataunen San Martinen nao, eta bitu naiz, hemen Bitor jatetxea eta Urbieta, edo ataunen ez dautzen bezala Peione jatetxen ondon utzi dut kotxea, eta hemen Arratetako bide hontan hartuet gora, Arratetako jauregia bila arrateta bezala zautzen da nontan desbideratu naiz, langa ondotik pasatu naiz, eta hemen arrobi edo kanteratik gora indet, dezente aldapa dago, dezente eta nahiko desatxe gine da, ibiltzeko eta ez non uste, hemen pasatu barra, igaro barra daue estune baten, eta ez non uste, hortik hola pasatu barra gendoni, Eta gero honea jaune zenen, lepo bat da, ez da zuzena, gero honea igo barra dau, tontor batea, tontor hontatik behera jetxi, hemen digora hain, ikusi zazuen nola bueltakata garen ibilitaz. Eta, bueno, gero ideia zen luzego etea, hause da, gentil baratza hemen hause da. Eta idea zen luzego etea, bigarren hontan jarreta dauketen hau itiko idea noken, berdine etorri, arrobi edo kanteratik igo, mendi gentil baratza etorri, baina gero inain non, gainez gain, hau dana pasan non, aizkoateko tontorra, hauetanak, arastortzeko tontorra, eta gero inain non, hemen atzetik bueltau, eta troskaetako koba ikusi, eta hemen atzetik, lasarteko lepotik hemen bueltan, behize, atauna, San Martina jetxi. Baina, bueno, alabakin, behatzi urteko alabakin inderruta, eta hemendik bueltan ibiltzeko pixkat kosta bintzaiu. Eta hemendik aurrea jarraitzeko, ez dut bidea ezautzen da, pixkat arriskutsu iruditu zen. Orduan, ez nauken arriskutan ibiltzeko bate gogoik, eta utzi dut besta bateko, Bakarrik gertauzaten izen da, bera jetxina izenen, jende batekin topo indet, eta aztu intzat wikilogeko traka grabatza. Orduan, ikusi izazue gero, kotxen, etxegaratetik bueltan, enkargo bat egin da, etxegaratetik bueltan etorren da, idiazabalaino grabaudet, Baina berez, hause da trama, Pentsatzen honi igual, besta montajeate itiata hola, baina, nola hemen argazkik eta daren, azkenen hause utziko izut, Orduan, harko bideoa motx-motxa, baina tira. Aber gustatzen zazuen, Venga, agur. Bueno, egunon beste egun batez, nire kanaleko jarraitzaile zaten guztiri. Gaur kontane, beste irteratxo bat egingo deu. Mendibueltatik asmotan etorren ez, gaur kontan, ataunen etorria, San Martinen gare, San Martin jauzon. Hementxe Bitor jatetxe ez daunen, gaur egun ja itxita dago, Urbieta edo Peione jatetxen gare. Eta gare hementxe, oso leku esanguratxo edaz, eta hortxe daue eskolea, frontoia, hemen San Martin gauzunen ja sartzen naizten ja, eta no jumar deun gaur? Hortxe, euskie atatzen, biztaratzen, haidan hortxe? Horrexe, jontxor onta igo barrea. Gentil baratza igo barrea, bale? Intentzio hori da bintzen. Hemen atzetik bueltan, hasieran aldapa fuerte batekin hasiko geha. Hemendik kanterati ondoti saiatuko geha igotzen, eta hortik aldapa dezente eukiko deu, eta gentil baratza onta etorriko geha. Eta gero, gainetik, domon ingurun ibiliko geha, bale? Eta, tira, atzo ebi desente inda dau, ea zemuzko bidea bilatzen du, bale? Orduan, lehenengo hasiko ga, horre egungo bat, horre txetarte hortatik, gora ingo du, bale? Ega, bazen. Eta hementxe, esan dizuten bezala, hor txekotxe utzi deu, hementxe, arratetan gora, gentil baratzen markauta dau, Bale? Hemen dago, ikusten dut, GR, PR eta dana daren markatuta, bale? GR hogeie,
Pequeño recorrido ere bai, bale? Intxustiare horti markauta dago. Handik etorri ingo gehabu, bale? Markatzen duen hortatik, bale? Venga, hemendik gora ingo dugu, bai? Gazen. Bueno, hementxe gatoz jarri dizueten bidegurutzuetatik, Arratetako etxea hemen dago, eta Gentilbaratza justu hor txegatzen da gainen. Horre ikusten badeu, dago, Ikurrina eta Nafarroko bandera edo dago hor gainen, bale? Orduan, guk egin behar deuna da, hemen dixe, hortixe aurre hartuko deu, eta ingo deu, hemen kantera badau, bere garrien kantera bezala ibilizan, kanteran ondotik igaroko deu, kanteran ondotik igaro, eta hor atzetio gora jungo gara, bale? Horre xatako, eta gero barrua ingo du, bale? Leko ezaune da, jende gehiago badijo hemen, orduan. Hemen dixe, aldamenetik, hortixe aurre jungo gara, bale? Venga, ba. Bueno, eta hementxe, Arratetak ontan, hau lan gau itxita da. Orduan, bueno, hemen aldamenetio, bidetxoa da inda. Hoi utziko deu, hortik ez gehungo, mendi pasatuko gara, bale? Eta onartu behizuet, hemen ez nahizela sekule bile. Ez nahiz sekula. Hemen, ez nahiz sekula izan. Eta hongoan ez baino. Ez zaiz bat okatu, hemen notea gaine. Orduan, hoxe. Erreka hotxa hundia, atzo gure asko da binda. Eta mendik mate honez, beteta gara. Gure soltatzen ari, indartxu. Eta itzaldekun sartzen gehan, eakusteko zuei pixean mendie nola dan, bale? Men bertati nola datorren dira. Mira, ba, hortxe da gora, bale? Gentilbaratza, hortxe da gora. Hortxe da goran, eta horre jo barra, baina inbar deuna da, hemendik, zeharka igoko geha aldamenetik, eta honea etorriko geha. Bale? Eta hori kantera, urtetan kantera bezala lan egin dan, arrobi bat, gaur honen ja urte maza ibili gabe, eta bueno, besta zerein batzutako biltzen da. Hemen ikusten duzu, egurre gordetzeko tala. Venga, pixanaka hortik gora igoko da, bai? Hanbikote bat badijo, hori diseika. Bueno, ikustezu, ez da galbideik, bale? Hortixe gatoz, hemen dixe, eta harri horren ezkerretik pasatuko ga, bale? Venga. Mira, ikusi. Pixkat. Perspektiba desberdine. Leku politiek. Arratetako kantera edo errobi hor gainen Gentilbaratza da. Eta hor alaba muturtuta. Bueno, eta hortixe gatoz, enarriri buelta eman dio, bidezka hontan, gora ingo dut tramotxoa, bale? Aldapatxoa dago hor, orduan, bueno, lasai eta pazientzekin hartuko du, bale? Itio gabe. Hori hor, otamotz zeharra, nola gehatzen da. Hori da, otamotz zeharra. Bale? Venga, hemen goraka lasai jungo. Bea, eta hemen txek gora gatozela, bueno, ez dautu dizkeu, antzeman dizkeu, aurretik pasauta dauzkeun ze batzuk, bastar batzuk, bale? Hemengo hau agerreko baserri da, baina adibidez, atzeko atxurbiko igo ere, nekin bideo baten egin daukezue. Nahiko aldapa fuertilloa doi, belartzari beti gora zuzen. Vale, gainen jaun, doi dorronso gaine. Vale, hoi pasatzen dut lizarra bedagor. Eta gero laginda el pastel esedena, Aitxuko igo ere, hoi, nahiko gorra izate, hoi. Igo era fuertean txeko.
torti aurre segite izozko eta gero aretza dau. Hala, orduan Oxe, eta bide ze kolore hartzen hasita daun mendie. Oindala asteat bi aste ia ostoga bezeon, doain bapaten, lau euski inditu, eta ze politia. Vale. Bueno, hemen txegatoz aldapatxoa da, orduan. Lasai hartu, bale? BTB gehitxo, bai? Orduan, venga, guazen goralde. Hemen dixe gatozela. Hemen dik ez. Hemen dixe, hortik, gora zeituko, bale? Venga. Bueno, hemen txegatoz, bale? Azir honetan desenteko aldapa dago, bale? Orduan, lasai hartu, zati auspoa zeitun betetzea, ikustezu, horizontala hola daula, eta aldapa paralelo hola dago, bale? Hemen biden bagatoz daia sasikin buka oitea. Hemen txe, bide xur bat dago, bale? Hemen txe bide xur hontatio, tapa, igoko ga, bale? Venga, aurrego gorra bat. Bueno, ez zaituten gaineko, aldapa dezentea da, bale? Hauxe da, paralelo lurrei. Horizontala hola litzek, bale? Hemen 45 gradu edo gehiago engo di, igual. Vale, orduan lasai hartu. Eta igoera ez da batea txegin, egizan bustikin eiteko eta pixkat zeltxamarra da, orduan, bueno. Pazientzikin hartu, takodun bota honak hartu eta oikin nio, bale? Baina xoa hartu. Lasai hartu, eta, bueno, ikusten. Horti gora, traka utziko izo beti bezala, orduan, bueno, jarraitu eta atako gara, bale? Baina hau, lasai hartu eta bustitan ezin nahi, bale? Arrezkutxu da. Venga. Bueno, eta hortxe gatoz hemen, ja hartari hartzen gare, hartari ontatio mentxe bagoaz, eta hemen harrikari abazten da nontan ja, tarte hortan gora ingo deu, eta gaine atako gara. Gaine indagon pixat moituko eskubia eta gentil baratza hor da. Hoxe ingo dau. Hemen dixe, pare ontatio, igo eta gentil baratza. No, traka eukozue eta zeitu hori. Eta bide hartari. Bueno, hemen gatoz, bidez azue ze aldapa. Bale, ze harrikari daun hemen behitu zazue. Oso zailo da hemen oinez etortza, bale? Torrez berdezu hemen zuaitzin guru ontatik, bale? Zela unditutien zate eta bera garrastaka juten zate. Bale, hemen bide xurretik. Pixat, deserosoa da bilbidea hori esan, Zun ez hautzen da, oendi badauko besta trama bai, faltako zailo 1 metro, baina, ninbarrezue, arkaik tarte ontatik, ezkerda eskubiko tarte ontatik pasatu, hemen bide xurren gora ingo dezu, bale? Baina, bai, oso maldatxo da eta oso desatxe gine, orduan, bueno, pazientzi hartu, arrisku ipez, eti honek arrio dana arrastaka goiti bera gazten dihuten, orduan kontuz, bale? Bastarreko bide xurrotati etorri, bale? Hemen txezeitzen dugu, aldarreta tan gartza inguru eta paren dauzku da, bale? Hartari hontan. Hala, venga, hortixe, gora. Bueno, eta hementxe garela, ja, harrikaria bukau da nontan, belarra azten da nontan, hementxe dau ez dugun etxoat. Hala? Ikusten duzu? Ez dugun etxoat, 20 metro. Pixkate kontu ibili barrekoa da, baina, bueno, kontu pixkatekin, igoko gaurrea eta gainez gain pasauko ga, bale? Bueno, eta hementxe jarraitzen du, bale? Aiztondoko gainontan, aiztondo, San Martin gainontan, beha zer pasabide etxo pasau duen. Hemendik, gora jarraitu behar, bale? Kontu zibili, malda hundi eta penditza hundi da hemen da, bale? Unain, tipitapa, bide txurrek eta ikusten die, bide txurra bai, zeituko dio, bai? Venga, zateizu, eta arrizko puntutxo bate badauken bideo honek, bale? Orduan, kontu hondekin ibili, nola etorri behar dezuen, zeinekin, ez nuke nahi bain, ne kulpa hemen inor mina hartzen aitzea, bale? Beti arduratxo jun behar dezu, eta, bueno, leku batzutan, hemen pasabide honetan da, bueno, duda egiten duen leku bada, baina. Tira, oain hemen gora ingo du, bale? Venga ba. Bueno, hortxe ja ez du nire aldapatxo hilo deunen,
hemen arkaitzen gora inpartez, hemen harrikari hontan, zehar, kontran, bide txurren gatoz, bale, hemen digola. Uztet hemen dizi izango da. Ondo bagoat, hemen izango. Vale, wikilog egotraken ikusiko duzu, zetak bezala ititu zeti. Geldioten zeanen, erotu ikentzat pixkat. Nixe tipitapa-tapa, horzi ikusten da bide xurra. Hortik jako horrein, vale? Venga, eta bain, jagoien, hor gaine atatzen gan. Bueno, hemen txegatoz, esan da bezala, bide xurran. Hemen baridu diri, gaineko lepo gaina, atatzen gehala. Bai, lepo atea atatzen gehanen. Lepo atea, bai, atatzen gehanen. Zer bide daren hemen, Jesus Maria. Gaur eskalatzatuko bastoi. Vale, bueno. Gentil baratza mentxe dago bainen. Mendixe igoko beha, vale? Horti etorri geha. Edo bestela. Mendida bidea. Alde guztitatik ikusi zazua. Ez taula bide erosoa, vale? Oso aldapatxu, malkartxu, eta gero progresatzen zeitu behar du. Eta progresa gortik egin behar du, orduan, gaurkoa nahiko zailtxamarra da bidea. Baina tira, ez autu behar genuen eta ordu noain, hemendik horra jungoa. Bueno, pentsatzen genuen lepo hortaila utagon ja txontxorra hau izango zala, baina keba. Hemendik behera jetxi behar dugu eta pareko arkaitzu horta behize jo behar dugu. Orduan, gaurko bidea pixkat uste baino komplexioa da, bale? Uste none lauagoa izango zala, baina, bueno, beti bezala ez errezik ez dago, orduan ba, bueno, etxiko behorra eta behize, ioko dugu, bale? Bueno, eta hemen txegatoz, hango lepotio, tontorra gesten, hemen besta lepotxoa dau, eta hor, atzenekoa hortxe behar du, bale? Edatzen zuzer, kobazulo txiki bat dau. Bueno, kobazuloa, zulo txikia, bale? Hor, hone igaroko bat, eta ez dakit, ba? Hor, zeharka, edo ez dakit nondik igoko dan horre. Egi esan ez dakit zein dan bidea, baina, bueno, asmatuko duk, vale? Venga, hala. Bueno, eta hortik gesten nahi geha, atzenekoa falta zeigu. Hemen ematen du, bidea hemen dixera, vale? Hortik zeharri zehar, ikusten duzue, ba, bueno, gaztelue, ostras, ez zala hain erresa izango hau konkistatzea, edo deustestea, vale? Orduan, ba, hoxe, vale? Hemen dixe da bidea, vale? Orduan hemen lepo onta jatzen zetenen. Hemen ematen du bide bat baino gehiago badaula. Hemendik emateo jendeak bidetxua egiten dola. Hemendik ematen du batzuk ibiltzen diela, baina tira, nahi ziurtasun handik ez dit ematen, vale? Orduan hemen dixe ingo dugu. Etorri gian bide hortatio, eta gero hortik bueltako da, vale? Venga, hemendik. Bueno, eta hementxe nun gare, Gentil baratzan, vale? Gentil baratzako gainen, behi dauzazue, ataungo domoa edo esaten dana nola da. Vale? Hauxe da, ataungo domoa. Vale, honoko, ez dakit nola esplikatu. Haitzarte geologiko berezi bat, vale? Paretak, da, volkan bat bezala, izango baliz bezala, ikusten duzu, hola, borobile bezala, handik, hemendik, vale? Eta oitako puntiu baten zeon, Gentil baratza. Edo Nafarroako erresumako gaztelue, vale? Hemen txeda, bandera gaiziak eta dana txikituta dazte. Zeon Ikurriña eta Nafarroako bandera, eta daredana aizek eta txikituta. Vale, hemen ikusten zuen. Gentil baratza, 160 metro. Ni ez zion damaseikuko, Xemel Barandiaran, hemen zen. Zuk ere indako azia da, ernetzen Gaztelu Zaharraren ondarretan, 1980ko hilbeltzak bat. Gentil baratza, terraza. Eta lauburua. Eta hemen bada olako deskribapen txikiat edo. Maten do, bada hola bentxe. A ber, ez da jartzen da. Hemen ez behar,
Txontxorra ez dala bate handie. Bueno, hauxe da. Bueno, txindoki ez da handi, guaz. Hemen, bueno, pertsona baten, eriotza baten, oroimena bezala. Hauxe da, vale? Ben Gazteluko paretak eta hor zerbait antzematen da, vale? Hauxe zen, vale? Nafarroako, Erresumako, Gaztelutako bat. Vale? Gaztelatarrak etorri ziren honea, ba, bueno, ba, dana txikitu ziren. Behi dauzazu hemen. Milegi daun, impresionizio, egizko, Aiet? Vale. Ez da bate erozoa honea elegatzea. Vale, nahi gaur gaina alabakin etorren ez dakite ibilbide hoben aukera duten alabakin itortzeko, zati, ez dakit, bide batzu dare nahiko deserosok eta arriskutsu puntu bateko, vale? Orduan, zuen esku uzten dut, segurtasunekin da kontu zibile, vale? Orduan ba. Bueno, eta hori idea da hortik eitea, ez dakit. Harrikari hortatik ez pasatu behar, atzetik taula bueltan pasatuko behar. Aizkoate, eta bueno, aizkoateko gaino egiteko bada, eta bueno, pungun ezetzen, bale? Eta ba hauxe, gentil baratzako gaine. Bale? Eta esan da bezala, bidea oso deserosoa da, eta maldatxu, zati behira zazue, abitu gehan lekue, mendik ikusten da. Hortxe da. Etxe horren ondotik sartu gehago. Arrobi hemen dau justu azpin, eta hortik etorri geha. Eta, metro gutxitan, altura hartu beharra dauke, orduan, pixkat kostatu iten da, bale? Bai? Lazkao, behasainan aurren ikusten dira, eta San Martingo auzoa, ataunen, bale? Gogora bau, auzo badala, auztala ataun, bale? Ataun da, Naparrego puntaino. Bale? Dorronso gaine, haitxuko igoerea, anaretza eta izozkota. Bale? Atxurbi, aldapea latza. Bale? Venga ba, oen behize mendibera jetxiko ga, bale? Venga! Bueno, eta hauxe da, hor paretak eta ikuste dituzu, gentil baratzako gazteluna, vale? Idea dagoen behize, hemen dijetxi, lepoa, Txontxor txiki hau bestalde igaro, eta aldapagora tagean lepoa ta. Eta gero, hortik, inguru hortatik, azkeneko tontorra hartan joio. Vale? Baina, harri gainetiz gehungoa, atzeko aldetik jungoa, vale? Lasai hau. Eta gero, horren atzetik, buelta emango dio eta beratakoa. Horra beratakoa, vale? Odon behize, egin duen bidea, atzeak egingo du. Venga! Hemen atzeneko metroak pixkiat komplikatuk die, soka dare jarreta. Baina, sokak eustaldu iten di, orduan, kontu zibili behintzak jesteko, vale? Minik hartu be. Vale? Venga! Bueno, ba hemen txetorri geha behize, lepo honta, vale? Beti gora hemen txetorri geha, vale? Gentil baratza hortik egin dugu. Nere ideia zan, nere plana zan, hemen jutea eta aizkoate eta gainorik dana bizitatzen, baina ez dakit nindidan da alabakin dana etorri eta gainatu, orduan ez dut arrisku igartu nahi, ez dakit hemen di gauzi aldapau pasautakon ja nahikoa dan, edo hortik dan, edo
dakit nundidan, orduan, bida. Gaurkoz, bida, Gentil Baratza ezagutu deu, bai? Eta etorrigan lekutik behize behera ingo deu. Urruna besta baten, hobeto xago edo dakin batekin etorriko naiz, eta erakutsik izut. Esan alare, onein oia etortzearen nahiko korapilatxue izan dala, bale? Orduan, hoxe, men behize, etorrigan lekun Goitibera ingo du, bale? Eta urrungo baten, menteratuko naiz ondo aberrundidan, menundik igaro deiken, bale? Ez dakit, hortidan aitzon aurretik, edo hor besta sendatxoa dau, edo hemen igorein bardan, edo hemen ezkerretik pasatu bardan, wikilogeko traka badauket, baina ez dau hain zehatz jarrita. Orduan, ez dit esaten hemen horre edo horre. Bale? Orduan, besta baten, bale? Domoi bueltatxo bat emango diot, urrungo besta baten. Gaur, oain behize, etorrian lekutik Goitibera pasatuko, bale? Venga, tipitapa. Eta hemen txegatoz berriz, goizen igo deun pasabidetxo hau Goitibera gestea, bale? Zan da bezala, idea zan, domon erdi edo eikia, baina guztiera opixkat atzo ebiazko inzolako, eta alabagin etorren ez da nik ez ezautzen bidea, benez atrebitzen, bale? Orduan, gaur, Gentil Baratzan izan geha hortxegoien, bale? Eta hoen behitza, ingo dugu atzeaka, hemen txe igo deun tartetxo hau, 20 metro engo die, arrisku berezik ez dago, kontu zibili barreko leku bai. Eta gero, harrikarin jetxiko geha behera, eta bize arrobia edo kantera atako geha, bale? Hala venga, hemen dixe, Goitibera. Hortxe gatoz Goitibera, hemen konfunditu, bale? Hemen badau besta bidezka bat horrea juteko, baina, gu behera aldea jun bardo, bale? Hemen zuek etxibazuen langa inguru kontronta, bale? Zuaitz bat eta eroita dau, hemen dixe etorrika goizen, bai? Hemen di buelta ingo du, tapa, behitze behera, bale? Hemen politik ematen duet tontorrok igotzeko tola, baina gero, join berdi horik, zonizu eta ne baino habilidade gehiago dugu emate beharko. Eta gaur, idea zan besta bide luzexagoa itea, aizkoate eta bastarrorik ez dautzea baino. Ala bat abiok etorrik, ez dut idea zautzen. Ez dakit justu nundidan, zertzen da ordu bete ibili ezin pasatuik, eta gero amildegi batea aileatu, eta buelta zugarra behize, eta orduan, Gentil Baratza iritxik eta kitxo, barkoa, hola xustiko da, bale? Ez duen ezagutzen, eta ondungo da nahiz, baina Gentil Baratzen sekula egon benean. Eta iritsi nahiz. Asko igual iritsi da behango di, eta ondo. Eta, mendik ze pixka daren. Atxurbi, dorronzo gaine, izozko, mengaino, ez da, izeinien zehazki. Hortxe. Eta deseroso xamarra, bale? Ibilbidea dana da arkaitz tarten, pasabide gehiten, deseroso aintzat. Orduan, Gentil Baratza jun nahi donak, jakin dezala, bide deseroso xamarren etorri beharko dola. Orduan, berez ez da bidea luzea, bertan dago, baina berta iristeko oso maldatxue da, harritxue, zerrezkutati pasatu barra dau, ez du netatio. Egin deike, nik behartu usteko alabagin egin dut, eitetik egin deike, baina kontu zibili bat, bale? Eta, etorri gambidetik, tapa, bagoaz bera, bale? Ega. Eta hemen txegatoz behize bueltan, bale? Hortxe ongea ba. Eta gitantzen bangoan. Hortxe biburni ikustetu zuen, banderak Ikurrein eta Nafarroko bandera zeon. Aizeak eta txikituta uzke. Orduan boixe. Hemen txe, sekule omego leku. Ez autuz, leku ez autzeko dara, bale?
Arrobie. Horre ibilita dara. Ze politia iran jartzen ja zuaitzea, zuaitzekin da, ostokin da. Hala, baina hemen dio ja, hasierako puntua, bale? Bueno, eta honi ja, agur da gero arte esango dio, bale? Ez naiz ni eunero etortzen honea, así que gaurkoz. Hola xutziko dut, eta besta parte handi batez. Hola xutziko dut, bale? Eguztek juzuek, garai bateko uste eraikuntza batzuk, ez dakit, izango ziren, hemen prozesa egingo zen arrie edo, ez dakit, ez dut ezagutu nik hau martxan. Ez dakit, hemen alaba galdezkan, bueno, izartako teedan da bat eta beste, baina ez dakit zertako da, negi izan, ez dut ezagutzen. Ez dut ezagutzen, hala. Orduan, ba, bueno, venga, hemen dio ja, kanpoa gaurkoz. Bueno, eta despeditu aurretik, behize. Nun izengean ikusteko. Antxe, bi burnik, bi poste edo. Ikurriña eta Nafarroako bandera edo. Hausita zeren, baino. Hala, venga ba. Bueno, eta gaurkoatik holaxe. Bale? Normalen agur bat eikizuete kamaran bertan bideoa grabatzen nahi nahizen, ibilbide eiken nahi nahizen lekun, baina, bueno, tira, gaur, esatizut, besta persona jende batzukin bilatu naiz, Wikiloge jotraka gehatzea aztu zait, eta bideoire agurre eitea azfintzat. Orduan, honekin txe despeditzen naiz o agurtzen ez gaurkoz, bale? Esan betikoa, eskartuko nizueke, hoixe, arpidetuko bazinete, eta me gusta botoia jo emango bazien dio, bale? Beti esatetena, nik ez dago eta diruz jarrita, nire ofizio hauket, nire soldata hauket, zer irazten honekin, bai irazten deula Euskaldunok. Euskaldunok zetik zuek, YouTube funtzionatzen du algoritmo bidez, bale? Eta orduan, zuek, ez da ziurrola da baina, geroz da arpidedun gehiago eta me gustari gehiago eman, YouTubek gehiago eskaintzen die, bideo hauek gehiago eskaintzen ditu, YouTube ikusten duen ikusleen arte. Orduan, euskerazko bideo bat dan aldetik, eskartuko nizuke hoxingo bazen du, denon aberastasuneako zerbait dalako euskerea, bale? Orduan, horrexegatik, ez da nik ez dara irazten hauekin, bale? Alde batetik leku politikeak utxin ezkizuet zuen, gura etxor txikik esatek jutenak, eta bigarrenik, euskerea, zaindu zaun da zabaldu dut zaun, bale? Zeti ez dauko beste bideik iruditzen dauko, bale? Venga, ondo izan da hurrengo arte, bale? Venga, agur!